Kaixo, Joseba, ane naiz, Pintxo Blankoko kamarera eta Balmasean gaude. Gaur erakutsiko dizuet gure taberna, goazen barrura. Gure taberna 2004an ireki zen, baina 2007an erosi genituen. Pintxo Blanko jarri genuen gure pintxoak oso ezagunak direlako eta Euskal Herrian garrantzi handia dutelako. Eta Blanko atzerritarrek ardo zuria gehien bat hartzen dutelako. Gure tabernan denetarik jateko dago, hasteko kartan, nola okela, arrainak eta denetarik. Ere pintxo gurmetak destakatu alditugu momentuan eta hori egiten direlako. Igandeetan ere mutil bat etortzen da ostrak saltzera. 3 montatako ostrak ditugu eta kalean ipintzen da karrito batekin eta izotzarekin eta gure Balmasedako jendeak horrela jaten ditu. Gure plater famatuenak indabak dira. Indabak putzeran egiten ditugu eta hori da Balmasedako forma tradizionala. Urtero 700 edo 800 kilo indabak erosten ditugu eta gure asmoa da beti kilometro zerokoak lortzea, baina batzuetan zaila egiten zaigu indaba askok direlako, baina normalean kilometro zerokoak dira. Tabernaren historia kontatuta gero eta putzerak erakutsi eta gero pintxo bat egitera goaz. Pintxo hau kono bakalau gamba deitzen da eta piperrekin, bakalauarekin, maionesarekin eta horrela egiten da. Hau dena nazten duzu, hau sartzen duzu barrurantz, zaporeen nasketa asko gustatzen zaio jendeari, toke gamba ondo geratzen da. Eta hau da gure pintxorik esangoratsuena. Orain pintxoa prest daukagula, zeo zer edateko beharko dugu. Eta gure etxeko bermua erakutsiko dizuet. Gure etxeko bermua hau da eta 20-25 egunen inguruan uzten dugu maseratzen. Bere osagaiak dira ardo zuria eta osagai botanikoak. Botiletera eramaten dugu eta prest daukagu gure bezeroentzat. Eta orain gure etxeko bermua prestatuko dizuet. Bermua hau prestatzeko behar ditugu izotzak, koktelera bat, gero kanpari txorrito bat bota behar dugu ere, eta gero ginebra beste txorrito bat. Hau bermuta da bakarrik, baina nasketa honekin preparau izena hartzen du. Horrela jendea gustuko duelako. Orain koktelera itxiko dugu, hau hartzen duz horrela eta egiten duz horrela. Eta horrela bermu preparau bat egiten dugu. Eta amaitzeko azken ikutua emango dugu laranja zati batekin. Horrela ipintzen eta horrela. Bueno, Joseba, nahi duzunean etorri, gonbidatuta zaude gure pintxoak, bermutak eta indabak probatzera. Agur!